No, kaixo, guztiei. Bueno, iruditegiari buruz pentsatzea ez da oso gauza erreza, beraz, tarea pixkat zaila, jarri dazue, eta are gutxiago feminismotik, ez? Azken batean, iruditegiak, ba, irudiek, simboloek, mezuek, eta jokabideek osatzen dute, ez? Eta hauen bidez, ba, inbeste adierazten ari garen kolektibitate horiek, ba, nolabait gizartean ere inskribatzen dira, ez? Orduan, iruditegiaren bidez, kolektiboak ezaugarritzen dira, kokatzen dira ere gizartean, ez? Horregatik da zaila, feminismotik iruditegia pentsatzea, ba, alde batetik aspiratzen edo zapaltzen gaituzten egitura hoietatik askatu edo libratu nahi garelako, eta gure diferentzia, gure ezaugarritzea zein den azpimarratu, baina bestalde hori guztia egin behar dugu ba, ulergarriak diren formuletan, ez? Gizarteak dekodifikatu ditzazkeen formuletan, ez? Hor bazegoen aditu bat, aditua, eta gainera gizona, baina, eta berak esaten zuen iruditegia errepresentazioa baino presentzia dela. Edozein kasutan, iruditegi kolektibo bat osatzea, da identitate kolektibo bat egituratzeko balio du. Adibidez, ba, bueno, gaur izpide dugun hori, ez? Euskal feministon iruditegia esaterako, ez? Gaur egun esan dezakegu bagarela nor, urrutira joan gabe gaur hemen gaudenak, indar bat garagu, abertzaleak omen garagu, eta emakumeak asterisko batekin, ez? Asterisko horren indar simbolikoa, nire ustez oso handia da, eta zalantzari gabe iruditegian eragina du eta izango du, ez? Zeren eta oso modu irekian, ordezkatzen du ba, indefinizio politiko bat, ez? Eta horrek, asterisko horrek ere neurri batean irudimena aktibatzen du eta posible denaren eremu hori zabaltzen du, ez? Ereduak dauden galdetzen zenidaten, uste dut, behintzat bidalitako galderan eta jakina eredu asko daude iruditegi feministen inguruan, ez? Ez dakit esaterako ba, askotan heldu zaigun iruditegi hori sufragistena, ez? Lotzen dituena neurri handi batean emakume zuria eta botere instituzionala, ez? Edo almen instituzionala, ez? Edo gertuagora joan da eta pixkate referentziak eguneratuz, ba, baditugu gaueko manifestaldiak, ez? Eta manifestaldi horietan simbologia oso bat dugu, ez? Besteak beste autodefensaren edo indarkeria simbolikoaren ba, iruditegi horren parte direnak, ez? Esan nahi haue guztiak giza arteak ulertzen ditu, ez? Beldurra ulertzen da, indarkeria ulertzen da, eta abar, ez? Baina, esan dudan bezala, iruditegia ehuntzea beti da gauza problematiko bat. Eta zergatik, ba, tensioak daudelako ere iruditegi bat sortzerako zeregin horretan, ez? Esaterako eskatzen digu gure burua autoirudikatzea, ez? Eta horrek eramaten gaitu gutasun bat definitzen saiatzera, ez? Zer garen, nor garen, nondik gatozen eta nolakoa garen. Eta batez ere, zeintzu ez garen, ez? Eta horrek ba, problemak sortzen ditu, ez? Zeren eta azken batean nor gara gu. Nor gara gu. Gara euskaradunak bakarrik, gara militante aktiboak bakarrik, gara euskalduntasun jakin batean ezi garenak bakarrik, gara hemen jaio garenak, zeintzu gara gu eta batez ere zeintzu ez gara gu, ez? Nik uste dut hori galdera hoe guztiak hain zuzen ere gaur oso modu irekian planteatu direla, ez? Esan bezala hori problemak sortzen ditu, baina horrek ere erakusten digu ba, aurre egin behar diogula ere iruditegiaren gaiari, ez? Kultura adierazpenetatik ea erreferenterik ote dagoen ere zen galderaren beste parte bat, eta jakina erantzuna baiezko borobila da, ze azken batean iruditegiak sortzeko eremu printzipalak beti izan dira kultura, eta nahi bada sormena, ez? Kulturaren barruko sormena, ez? Kultura zerren eta zer ez den definitzea luze joko liguke, eta ibiliko ginateke ba, katramilatuta horretan, baina esan bezala nere ustez, kulturaren barruan ere badaude bi tentsio, ez? Bi tentsio
nagusiki. Bata da kulturaren barruan dagoen ondarea eta bestea da kulturaren barruan dagoen sormena, ez? Edo artea. Ondareari dagokionean, iruditegia eraikitzeko ba tresna eraginkorra da ondarea. Esate baterako, ba gure ondarea, gure genealogia feminista, ez? Ipar Euskal Herriko emakume aitzindariak, aizan, egizan, lesbianen taldeak eta abar, ez? Hoiek guztiak osatzen dute gure ondare kulturala eta hoiek aldarrikatzean neurri batean praktika autoafirmatibo bat da guretzako, ez? Gu autoafirmatzen gara hoien bidez, ez? Bestalde esan denuen bezala sorkuntza dago edo artea eta hau da sormena oinarrian duen ba askotariko praktikak, ez? Libreak, askeak, orotarikoak eta hauen bidez jartzen dira maiz ba zalantzan normatibitateak, ziurtasun guztiak eta posible denaren eremu hori ere zabaltzen da artetik eta sorkuntzatik, ez? Esan genezake beraz, iruditegi feminista bat sortzeko bi eremu horietan aritu behar dugula, ondarean eta sorkuntzan, ez? Ondareari dagokionez gure genealogia feministak aldarrikatuz eta memoria bihurtuz, eta sormenari dagokionez oso klabea den ba, gure iruditegia etengabean zalantzan jarri eta gure buruak kuestionatzeko modua, ez? Nere ustez ezin gara erori memoria estanko eta autoafirmaziokoan bakarrik eta sormenak etengabean interpelatuta egongo den iruditegi dinamikoa behar dugu, ez? Eta bukatzeko nola joan gaitezke iruditegi hau sortzen? Ba, bueno, hor badauden gaur ere atera diren irizpide batzuk, ez? Modu ez estankoan, baina aldi berean erro sendoak dituen iruditegi bat, iruditegi efimeroetan oinarritu baino iruditegi sendo eta iraunkorretan oinarritzea. Gutasunak definitzeak dituen erronkekin aurregin behar diogu ere gure iruditegiaren eztabaidari. Eta horrekarriko nuke Marina Garcesek esaten duen esaldi bat, bestea ditu bat. Baina hori esaten du gutasuna gaur egun trintxera edo aterpe moduan eskaintzen zaigu askotan, baina ez subjektu emantzipatu gisa. Mundu globalean nitasuna ez ezik gutasuna ere pribatizatua izan da, ez? Eta orduan neurri horretan puntu honetara iritsita agian ba, egokia izan liteke iruditegia ba, hori ez dadila soilik errepresentazioarena izan, ez? Baitzik, eta izan dadila ere gure presentzia adierazteko modu bat, ez? Dikotomia gaindituz, binarismoak gaindituz, kolonizazioak gaindituz, asteriskoaren bideak ekarri itzazkeen bide berri horiek urratuz, eta bukatzeko euskalduntasunak ere eskaintzen ahal dituen aukerak aztertuz. Esaten dute euskera oso queer dela eta genero markari gabeko hizkuntza badela eta bueno, ez dakit hori oinarri hartuta edo segurazki euskalduntasuna izan daiteke ba gure burua modu askatzaile batean pentsatzeko modua, ez? Eskerrik asko.